Kaixo, ni Miguel naiz. Kaixo, ni Eneko. Kaixo, ni Ekaitz Kanas. Eta ni Unai Burgete. Kaixo lagunak. Beno, gurte irratsaioa aurkeztuko dugu oraintxe bertan. Ondoreko hauetara aurrera emango dugunok. Ni Miguel naiz. Ni Eneko. Eta ni Ekaitz Kanas. Berri erekin hasiko gera Eurra Miguel. Kaixo lagunok, ni Miguel naiz eta azkenaldi honetan dauden berri batzuk kontatuko dizkizu. Gaur goizean gure garako mutilak saguz errez jantzita etorri dira, inauteriak zirela pentsatuz. Bitxirean, hipopotamo bat asto baten gainean korrika egiten ikusi da, olimpiadetarako agian. Gaur, atzo, honin errekan elefante bat arrain baten gainean surfeatzen ikusi zuten, halakorik. Gaur, eskola etorri eta gera sartzen gure irakaslea dantzen eta kantari agertu da. Hau izegoa. Azten ondako berriak ekarri dizkigun miren. Beno segituko dugu. Eta orain, elkarrizketa bat egingo diogu Unai Burgeteri. Gipuzkoako txapeldunak. Zelan irabazi zenuen Gipuzkoako pistako txapelketa? Oso gorra izan zen, jende asko ginen eta jende guztia atakatzen hasi zen eta azkenean Espainian iritsi ginen eta nik irabazi ginen. Oso ondo. Eta besterik irabazi duzu? Lasterketa batzuk irabazi ditut, baina ez Espainiako eta ez Euskadiko txapelketak. Oso. Noiz hasi zinen txirrindularitzan? Duela 5 urte eta nire aita bultzatu zian txirrindekin hasi. Zure aita lagun zizuen, oso. Etapa luze batean non eta lana egiten dituzu zure beharrak? Galdera hau oso gogorra da, Nire ekipoko bat atzetik bultzak hasten da eta orduan kulote altxatu eta nire betea beharrak egiten ditu. Oso ondo, galdera oso gogorra zen. Nola dijoaz ikasketak? Aski ongi. Zenbat daramazu Euskadiko selekzioan? Euskadiko selekzioan, urte bat. Gipuzkoa irabazi nuenean, urte bat. Oso. Zenbat ordu entrenatzen duzu aste batean? Egunero 2 ordu eta gero lasterketa irauten duena. Txirringa, hola! Ala txaga duzu? Euskadiko selekzioa utzi den txirringa erabiltzen den. Eta nolakoa da? Euskadiko ikurriñaren kolorrak bezalakoa da. Oso. Uste duzu ziklista promesa emango dizutela? Ez. Ez? Ez. Kontatu gertatu zaizun 3 gauza celebrenak kirolez. Lasterketa batean, ekipo guztia korritzen genuen erlojupeko bat eta azkeneko itzulian amona bat gurutzatu zitzegun eta 3 erori ginen lorrera. Azu farrengura. Zentzuk dira zure idola? Nire idoloa, Fabian Kantzelara eta Alberto Contador. Oso. Eskerrik asko Burgete, hurrengora arte. Istekin segituko dugu hemen Eurra Eneko. Kaixo lagunok, ni Eneko naiz eta txiste batzuk kontatuko dizkizuet. Gizon bat farmazia batera sartu da eta galdetu du. Ba al daukazu azido azetil salicilikoa?
Aspirina esan nahi duzu, ez? Ah, Kontxo! Izena ahaztuta neukan. Beste bat, orai. Indio bat tabernan sartu da eta esan dio tabernariari. Aizu, whisky gogorra eman, bestela indioak ez ordaindu. Gizonak whisky gogorra eman dio eta indioak esan dio. Whisky hau ez da gogorra, indioak ez ordaindu. Hurrengo egunean berdin gertatu zen eta hirugarren egunean, indioa azaldu denean berriro esan dio. Whisky gogorra eman, bestela indioak ez ordaindu. Tabernariak whiskyarekin batera bolbora hutsa bota dio. Hurrengo egunean india sartu da esanez. Whisky harinagoa eman, izan ere atzo indiak puzkerra bota eta zaldia hil. Miguelen pertsonai famatuekin segituko dugu. Aurkitu zein diren pertsonai hauek. Miguel, hasteko prest? Bai, noski. Bueno, hemen naiz berriro. Amaieran soluzio guztiak emango dizkizuet. Lehenengo pertsonaia. Bizarra dauka, Estatu Batuak gorrotu ditu, ideiarik bai. Beroa, azkeneko pista. Izkutatuta dago. Eta irrat saioa amaitzeko albiste batzuekin segituko dugu. Kirolen aldetik, Rafael Borrego izan da Bebia Donostia irabazi duena denbora honekin, ordu bat, minutu bat eta 16 segundu. Bat bai, eta bestea. Orduan atzoko zea. Atzo ekarri dixen egaztezulo, elkarrizketa du bere txarrak egin, ez? Esan ikusi? Bai. Bueno. Agur. Agur. Agur.